Legegintzaldi erdia pasa da eta unea da balantze serio bat egiteko. Dagoeneko 2 urte dira EAJak eta PSek PPren laguntzarekin gobernua osatu eta legegintzaldi berria hasi zenetik. 2019an, herriaren eskubidearekin batera, Durangoko udala gobernatu izanak aire freskoa ekarri zuen gure herrira. Urteetako inertziak berrikusi eta gobernatzeko modu berri bat eraiki genuen. Herritarren elkarlanarekin eta askotariko proiektuak martxan jarriz. Gaur egun oraindik, horien eragina nabarmena da Durangon. Auzoguneak, jolas libreko guneak, aurrekontu parte hartzaileak edota peri proiektuan dorreen ordez parke berde bat proiektatzea, besteak beste. Behin, 2023ko hauteskundeak burututa eta alderdi bozkatuena izan da, proposamen bat egin genien herriaren eskubideari eta PSeri gobernu aurrerakoi bat osatzeko. Trenbideetako lurrak berdegune bilakatzea, etxebizitza soziala eta auzoguneak ziren akordio horren oinarri. Baina EAJak eta PSek alderdi popularrarekin aliatuta, hauteskunde programan eta Durangarren ongizatean oinarritutako akordio baten ordez, alderdien interes partikularretan oinarritutako gobernua jarri zuten martxan. EAJ eta PSren gobernua alderdi popularraren babesarekin. Paralisia eta norabide argirik eza. Horrela, definitu daiteke azken 2 urtetako udal gobernuaren jarduna. Hainbat dira geldirik eta aurrera egin ezinda dauden proiektuak, eta udalak ez du norabide argirik gai estrategikoetan. Aurretik egindakoa blokeatzea eta analizirik egin barik gauzak hutsetik abiatzea izan da udalaren egiteko modua. Gobernatzeko modu honek justifikazio barik hainbat proiektu bertan bera gelditzea, prozesuen kostuen garestitzea eta atzerapenak baino ez ditu ekarri. Ez luzatzearren 3 adibide bakarrik jarriko ditut. Lehenengo adibide, auzoguneak. San Faustoko Kapitanena baserriko proiektua. Gobernura heldu bezain pronto martxan zegoen geldiarazi zuten. Auzokideen presioari esker berriz martxan jarri zen. Proiektu bat gelditu eta berriz martxan jartzea ze suposatzen duen agerikoa da. Obren atzerapena eta kostuen biderkatzea. Bigarren adibidea, ETS-rekin trenen lurren inguruko aurreakordioa. Peri bezala ezagutzen duguna. Joan den legegintzaldian sinatutako bertan bera utzi eta beste aurreakordio bat negoziatzen hasi zen gobernua. Emaitza, parke txikiagoa, San Agustin eta Pinondo eraikinak akordiotik kanpo abandonaturik ustea eta etxebizitza dotazionalak galtzea. Azken finean, 2 urte galtzea aurreakordio eskasago bat lortzeko. Eta azkenik, 3. adibidea, Korreos eraikina. Eraikina kulturretxe bihurtzeko 1.030 euroko diru laguntzari uko egin diote. Horren ordez, erabaki dute eraikina botatzea eta horren kostuaren zati handiena Durangoren bizkarrean jarriko dute. Kasu honetan ere emaitza negargarria da. 1,5 milioi galduak. Abandonaturiko beste eraikin bat. Eta Durangok behar duen kultur etxearen proiektua bertan behan gelditzea. Horretaz guztian gai, udal gobernu honek, PNV, Partido Socialista y Partido Popular, ez dauka biziorik 3 alderdietako bakoitzak dituzten interes partidistak haratago. Durangok hainbat erronka estrategiko ditu parez pare. Etxebizitza larrialdia, energia transizioa, zaintza krisia. Baina udal honek ez dauka norabide partekatu bat erronka hauei guztiei aurre egiteko.
Durangoko udala bere gaitasunatik behera ari da. Gobernu formula honek mugatu egiten du herri bezala daukagun potentziala. Hasieran esan bezala, 2 urte hauetan saiatu gara EH Bildutik bizio partekatu bat eraikitzen. Saiatu gara norabide bat ematen, eta saiatu gara oposiziotik ditugun baliabide eta eragiteko gaitasunak mugatuak diren arren. Eta aurrerantzean ere horrela arituko gara. Azken hilabeteetan Durangoko eragile sozial, sindikatu eta alderdiekin egon gara norabide bat Durangori izeneko proposamena aurkezten. Proposamen hau azaroan argitaratu genuen, eta datozen urteetako erronkak zeintzuk diren identifikatu eta bide bat proposatzea du helburu. Proposamen integratzaile eta amonkamun hau garatzen lan egingo dugu datozen 2 urteetan. Eta hau 3 oinarritan jarri dugu. Denona izango den Durango, inorratzean utziko ez duen herria, Durangar guztiok herria eraiki behar dugulako. Une honetan etxebizitza da herritarren kezka nagusietako bat, eta administrazio publikoak esku hartu behar du, eskubide bat dena ez dadin geratu gutxi batzuen esku. Horretarako, parke publikoa handitu behar da, eta etxe hutsak alokairu publikora bideratu behar dira. Bigarrena, Durango bizia. Herri honetako elkartegintzari aitortza egin behar zaio. Kultur ekosistema eta auzoetako metabolismoa zainduz eta komertzio txikiak bizi berrituz. Norabide honetan oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu auzoguneak eta plateruenaren proiektua. Eta uste dugu bi hauek herritarrekin batera elkarlanean osatu beharreko proiektuak direla. Eta 3. Durango bizigarria, ongi bizitzeko herri bat. Hirigintza pertsonen zerbitzura jarri behar da. Durangoko erdigunean eta trenaren bialetan egingo denak Durangoren egitura osoa baldintzatuko du, eta baita bere etorkizuna. Herritarren presioi esker dorreak gelditu genituen, eta orain, Durango alderik alde zeharkatuko duen bide berde bat osatu behar da, eta Durangoren erdigunean berdegune handi bat eraiki. Herri osasuntsu baten oinarria herritarrak zaintzea delako, ez gaixotzea. Proiektu hauek aurrera eramateko ezinbestean eraikitzen diren aliantzak biderkatzaileak izan behar dira, ez mugatzaileak. Alderdien aritmetika antzuetatik atera eta herritarrekin batera elkarlanean egin behar dugu lan. Euskal Herria Bildu eta ordezkatzen dugun proiektu politikoa inoiz baino indartsuago gaude. Zinegotzi taldeaz gain, egitura politiko sendoa dugu eta askotariko herritar taldeekin harreman estua. Gero eta gehiago gara, gero eta prestatuago gaude, eta herri hau eraikitzen jarraituko dugu elkarlanean.